Kaixo, ongi etorria, bigarren mailako ekuazio osoak errepasatuko dugu. Eta hortarako eskema bat duzu jarrita. Ekuazio osoak izan daiteke edo B falta zaio, hau da, lehenengo mailakorik ez dago, edo gai askea C berdin 0 da. Zer gertatzen da lehenengo baina falta zaionean? Isa bakantzen dugula, isa isolatu egiten dugula. Eta C 0 denean faktorizatu egiten dugula. Ikusiko dugu hori nola egiten den bi adibide txikikin. Pentsa ezagun, guari gerala bigarren mailako ekuazioa egiten, talako batean, hone eritsi gerala. Jarri dugu dena ezkerretara, eta dugu A, B falta zaigu, eta C badu bere bai. Orduan, lehenengo mailakoa ez dugunez, egingo duguna da, isa bakarrik utzi. Zer egin behar da hortarako? 25 hau, beste aldea pasa, kentzea dena batutzen. Isa bakarrik dago, oraindik ez. Ze pasa behar dugu lehenengo? Berreketa edo koefizientia. Gogoratu, lehenengo koefizientia da. Beratzeo, pasatzen dugu zatitzen. Eta orain, berreketa denez, bezalera kontrakoa erroketa. Hemen bi soluzio atatzen dira. Bat izan daiteke bost ere, ze bost bidar bost hogeita bost, eta hiru bidar hiru bederatzi, positiboa, eta bestea zein da berdina baina negatiboa. Hemen ditugu biak. Horrelako ekuazio ez osoekin soluzioak izaten dira balio absoluto berdinakoak, baina zein desberdinekoak. Hoi da, nahiko horreza izaten da. Egin daiteke formula orokorrarekin, bai, baina guk hemenik aurrea ez dugu formula orokorra erabiliko olakoa denean. Zuzenean horrela egiten da. Eta zer gertatzen da gai askeaz dagoenean? Faktorizatu egiten dugula. Ordan zer batea behar dugu? Isa, bihar dutelako isa. Atatzen dugu isa, eta gaitizegu horrela. Gogoratzen zehazta, faktorizatzen dugunean, bitarko batek 0 izan behar du. Ordan soluzio bat beti izaten da isa berdin 0. Beti. Kasu hauetan, C falta denean. Eta beste erentzat edo sorresara. Jartzen dugu hau, hiru isa gehi bi, berdin 0. Isa isolatzeko zer egin behar dugu. Lehenengo, bi pasak entzen, eta hiru zatitzen. Bukatu dugu. Ikusi duzu asko zazkarroa dela. Hasten bagea, formula orokorra egiten, luzeagoa da, eta gaina zenbakiak bali badia oso ondiak, horretik komplikatuagoa. Ordan, bideu jarraituko genuke. Ekuazioak ez direnean osoak. Ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?